Mm? Mm. Gazteizen jaio zen, mila sortzireun larogeita sortziko urtarrilaren amairuan. Enrique de Eguren, batez ere, ikerlari gisa gailen duzen, Jose Miguel Barandiaran eta Telesforo direkin batera. Zaila da gainditzea irurek aurrera emandako lana. Santi Mamine, Izkiz, Albaina, Urbazako trikuarriak, besteak beste. Bere azken urtea katedratiko bezala igaro zituen Obiedoko Unibertsitatean.